Eta desuan hemen kontu bat dira. Bueno, gainera da bide bitxartia, eta hartazia gire ebai kontuen. Ikusteko lehizazo bat ez zelan ebaiten za. Desua, erokale bidien jakuan, bazen musiak eta rekozilia. Eta azkeneko guretzaiarekin bukatuko du Adria Josu. Hemengo erara zarre. Abai Josu, zagoa! Hanka gaztatu eta bukatu ere dena. Bi! Haba hondia, zeure! Regutia! Honen eskubitara, beste urte asko bezala ari da Muñon, beti bezala gazta egiten, garai bateko Inazio Apuria, eseri zara, baina hartzazu horren beste urtetako lanaren eskerronez eta omenez, txalo bat, Feliz Onaindiaren zatere, hartzaimakila hartzerakoa. Jarrai ezazula beste urte askoan ere eginkizun, beretsutan denok eskertuko duguta. Garaikurra eta 550 euro, Zeraingo hartzain batentzat, Francisco Javier Muñoa. Legazpiko alkatea, Pepa Unzelai, begira ez dut, ez zegoen urukin, hain zuzen ere, Javier Muñoa, gaur Legazpin nabarmendu nahi izan duen hartzaina,
urte hauetan egindako lan guztiagatik urtero bat nabarmendu nahi izaten du herriko hartzaileen artean gaztarik onena Arantxa Segurolak egin du epaimahaiaren ustez. Erreixal basarriko Arantxa Segurolak Paula zatozte Paketa Urzelai Legazpiko alkateak emango dizu eta saria. Zorionak.